aipatu den bezala gogoratzea datorren ostegunean Euskal Hiru Kutxen Asanbladak burutuko dira eta EH Bildu gaurko egunez PPek, PNVek eta PSek Kutxabank berehala privatizatzeko asmoa soartearazi nahi dugu Euskal jendarte osoa. Gogoratu nahi dugu Euskal Herria Bildutik Euskal Sistema Finantzieroaren egoeraren larritasuna eta neurri handi batean Euskal eta Espainiarre eskuinak, bai Urkulluren PNV eta Rajoyren PPek adosturiko eta PSek babesturiko kutxen legea dagoela larritasun honen atzean edo oinarrian. Aipatu behar da PNV eta PP Kutxabankiko boterea banatzeko adostasuna lortu zutela bere garaian, ezkerreko soberanistak alboratuz eta horrela Kutxabanken kontrol organoetan Euskal jendartearen anistasuna ezabatuz. Euskal Kutxen legeak, kasu honetan, bigarren urraz bezala, udalak diskriminatzen ditu, eta azken finean, batzarren osaketan ordezkaritza murriztu egingo da instituzio publikoak, batzarretan duten ordezkaritza ere 40%-40%-ra jetxiko delarik. Aipatu behar da ere, urrengo ostegunean burutuko den batzar horretan doazen estatutoetan, baita ere, integrazio kontratua egiterakoan Bildurekin adostu zena ere ez dela beteko. Eta gogoratu nahi dugu ere, Bildurekin akordio bat egoteaz aparte, une horretan ere Aralarrek kontrako jarrera izan zuela hain zuzen ere Kutxabankeko integrazioen inguruan. Edonola ere, Bilduk akordio bat egin zuen eta akordio horretan zer adostu zen. Hiru Euskal Kutxen batzarrei zegokiela kapital pribatuari sarrera emateko erabakia. Bueno, bain zuzen ere, hau ez da agertzen hurrengo ostegunean onartuko diren estatutuetan. Jarritako ostoporiek dirudienez ez dira nahikoak izan PP eta PNV eta oro har espekulazio eta kapitalari eta privatizazioari bide eman nahi diotenentzat. Orain ordea, Espainiako Bankuaren regulazioak, Luis de Guindos ministroaren eta PPren helburuek eta nola ez, Kutxen Euskal Legea berak, Euskal Aurrezki Kutxak privatizatzeko asmoak indartzen dituzte. Eta are gehiago, gaurko egunean azpimarratu nahi dugu, berriki Europar Batasunak publiko egindako memoranduna, hain zuzen ere, sistema finantzieroen erreskatearen arira, ateratako memorandun horretan, Espainiar gobernuari exigitzen diola azarorako hain zuzen ere aurrezki kutxen eta bankuen banaketa burutzea dekretu baten bitartez, eta beraz argi esan dezakegu azaroan Kutxabank erabat pribatua izango dela espaldin badugu ekiditzen. Eta beraz, zentzu honetan eta norabide horretan ulertu behar dira azken boladak eta azkeneko hilabetetan ematen ari diran urratsak eta kasu honetan urrengo ostegunean estatutoen onarpenarekin eman nahi den urratsa. Hain zuzen ere, Kutxak, Hiru Kutxak, fundazio pribatuetan bilakatzeko eman nahi duten urratsa. PNVek eta PPrekin bat eginik, aurrezki Kutxak banketxe pribatua bihurtzeko asmoa salatu behar dugu gaurkoan beraz. Eta gizarte ekintzaren eta kapital publikoaren inolako arrastorik ez ustea. Hori da, beraien helburua. Euskal Kutxak, fundazio bihurtzeak bere sorrerako helburuak alboratzea suposatuko du. Gizarte ekintzaren desagerpena ekarriko du, eta beraz, privatizazioaren bideari ateak irekiko zaizkio. Horretarako egin zuten bere garaian, ituna PPek eta EAJak, administrazio kontseiluan, potere osoa eskuratzeko, beraien eredua eta apostua Kutxabanken etorkizuna esku pribatuan ustea zelako, beraien helburua esku pribatuan esku ustea delako. Eta horretan esan behar dugu PSek babesa adierazten ari diela. Ezin dugu beraz guzti honen aurrean Kutxabanken privatizazioa onartu. Herritarren zerbitzura egongo den eta planifikazio sozial eta ekonomikoa izango duen banka publikoa behar du herri honek. Eta hori da gure aldarrikapena. Sistema finantziero publiko, garden eta demokratikoa behar dugu. Gure herriko ehun industrial eta sozialaren beharretara egokituko dena. Krisi sistemikoa gainditzen lagunduko gaituen sistema finantziero publikoa behar du herri honek. Eta hori xebera da defendatzen duguna. Sistema aldatzeko baliagarria izango den banku publikoa behar dugu, eta ez banku pribatuekin espekulazioaren bide ero horretan konpetitu beharko duena. Azken finean, onokoa da
aldarrikatzen duena, Euskal Herria Bilduk aldarrikatzen duena. Bere funtzio soziala definituko duen entitate publikoa. Banka komertzialaren rola gaindituz, irizpide ekologiko eta sozialetan oinarrituko den inbertsio produktiboa erraztuko duena. Espekulazio finantzieroaren aldeko apostua egingo ez duena. Inbertsio militarra eta megaproiektuak errefusatuko dituena. Ondorioz, funtzio sozial konkretuei eutsiko dien kutxa behar dugu herri honetan. Zaintza ekonomiaren lehentasunei prestamo eta inbertsio egokiak eginez, kalitatezko enpleguaren sorrera bultzatuz eta aldaketa klimatikoaren aurka borrokatuko duena. Elikadura burujabetza buruan izanez eta sektore zaurgarrienen kontsumoa babestuko duena. Azken finean, justizia soziala eta ez espekulazioa lehen etxiko duen eta demokrazia parte hartzailean eta gardentasunean oinarrituko den sistema finantziero publikoa behar dugulakoan, hain zuzen ere, gure ezezko borobila urrengo egunetan burutu nahi den eta eman nahi den urratsa, esan dugun bezala, kutxen privatizazioari ateak ireki nahi zaizkion honetan.